Aurrera goaz, indie estudiotatik eta bideojokuen garapenetik hasi gara, baina orain beste arlo batera joko dugu. Itzulpengintzi bera sarritzen jorratu dugu jokoteknian, itzultzaile profesionalak, amateurrek, komunitatien laguntzen dabilen jentie, eduki dugu era guztiztako ideiak eta proiektuek aurkezteko jokoteknian. Oingoan, ordie Nintendo bezalako enpresa zagunera eta maitature joko dugu, zehazki Nintendo of Europe taldera. Nahiera Ordorika Gernikarrak hainbat urte mondeuz noeko lokalizazio zaien, guztizok ezagutzen dugu zen bideojoku handi zen lokalizazio prozesuen barneratu da, The Legend of Zelda, Splatoon, Mario Kart, Metroid, danok ezagutzen dugu zen titulu handizek. Halako proiektu handizen garapena, artie eta programazioa ezagutzeko aukerak oso ohikoak izaten dira, holako garatzaileen kongresuetan, aurkezpenetan, baina egiz da lokalizazio prozesuen ikuspuntutik existitu aldizen zailtasunek, erronkak, ze bier dauzen, hau dena ezagutzi benetan interesgarri dela. Eta horretaz ibiliko da nahiara, tartien Nintendon bizi deusen bitxikerizek azaldute. Orduen ongi etorri nahiara da horrela goaz. Programa desberdin bakoitzak bere aukera dekoz. Horren monda... Asmatuko dugu. Eta egiten izan aukerie. Besterik bat. Ez dugu jarri gure. Bestela gara txiko dugu, eta listo. Intercambiar. Vale, pues egun ondan hori, mi eskere gaur etortzagatik. Landerrek lusatu ostenean egon bidapena, lehenengo hausi esan itzona da, non hori interesaten baiako ni entzutea, pues jungo naz. Ni Nahiara Ordorika naz, Gernikarra, eta berez, egingo dana da, nire esperientzia potxua kontau, Nintendo of Europe lan egin dituen 14 urteetan, eta, berez bideojokoen mundutik apurtxu bat aldenduta nago azken aldian, baina, kudeatzaile ikuspuntutik, apurtxu bat jorratuko dugu lokalizazioaren prozesu. Orduen, zelan iritsi nintzen ni Nintendora zientzia politikoak ikasi ostean, berez Alemaniara jun nintzen praktika batzuk eitera, 3 egunen ostean ja itxi nituen, zen nik espero nuena. Eta hasi nintzen lan bila bertan, eta alemaniera jakin barik, ingelesa bai, baina alemanik ez, zaila zen sozera aurkitzea, eta orduan behin eta berriro agertzen zitzaidan tester espainol iragarkia interneten eta ziren pentsatzen nuen, norko eta induduko dago jolastearren, ez? Eta, azkenean beste zer gabe aurkeztu nintzen, eta holan amaitu neuan lehenengo aldi baterako lan enpresa baten iragarkia zen berez. Eta ez zuen esaten zein enpresatarako lan egingo zen. Orduan egin nituen proba batzuk, pasau neuan, eta bapatean Nintendoren aurrean aurkitu nintzanean esan neuan, ostras, honetarako zen. Eta, nik berez txikitan bakarrek jolastu nuen Super Nintendora, eta hori baino egokia hori niretzat etzegoen. Orduan hasi nintzen bertan, nekien ez da Frankfurten zegoenik sedea, esango dugu, bertan dago Europako lokalizazio saila, eta bertan hasi nintzen hasikeran, hor pinten da, Quality Assurance Spanish Tester bezala, berez guk egiten duguna, egiten genduena da,
gaztelerazko bertsioak, testua berez, pues ikusi jokoan, ez? Orduan, pues asko zegoen jolasteko, segun eta jokoa, pues hilabete gutxi batzuk, edo urte erdi baino gehiago eman zenezakeen bertan. Eta lehenengo proiektua tokau jatana izan zen Metroid Prime Trilogy, oso ondo Metroid zalentzako, baina ni Gernikatik Bilbora autobusean ja zorabiatzen naizena, pues imaginatuko dozuenez, lehenengo shooter batekin, egunero, bazkal ordurako da, gora galarekin, zorabiatuta, eta benetan planteatu nintzen, pues igual, ganera lana gutxi behar dut, honetarako ere nazgai. Eta, bueno, pues itzegin eguanango arduradun batekin, eta, lankide berri hori ongi etorri ematen zigunari, eta zaztan ezara bakarra, gerta izan zaigu beste batzuekin, lasai egon. Eta hortik, jarri ninduten ja zuzenean, nahiten deskribapenak, eta gidak, eta mugimendurik gabeko testuak behiratzen, bai. Orduan, hortik pasan itzan gero, Wii Sports Resort jokoa testeatzera, berriro hasi nintzen bideojokoekin gozatzen, hori baizan nire alorra. Testu gutxi berez, baina bai hainbat erronka, eta erronka horitako bat da hor ikusten zuen Lucia, mi artxienemiga esango duguna, hainbat denpora emonean hori irabazteko eta por fin pasateko buruzagi hori esango dugu pinponean. Eta, hor badago erronkak, igual testu bat ateratzen dutenak, erronka bat bukatzerakoan, ikusten duzu ziurtagiri bat, jaso duzu seioa, eta seioak dauka testu bat, hori ere ikusi beharra dago. Eta hor dago dibakon baten garrantzia, azkenean testuak ikusi behar dozuz bere testu inguruan, garrantzitsua da jokatzea ikusteko testu inguruan ondo agertzen dela eta ematen dizula beharrezko informazioa edo koherentzia bat daukala, baina berez erronka batzuk, ez bazaren oso trebea jokatzen, laguntza hori eskertzekoa da, ez? Orduan, dibakon baten garrantzia beti dago jokoetan lokalizazioan edo testeoan berez. Hortik, gero jaso neban Pokemon betekada bat, hainbat Pokemon egituen, Gold, Band, Silver, Platinum, ez dakizein gehiago, beste bat, hortik, hainbat. Eta hor, esango dugu evoluzioa, nahi eratik nahitxu, raitxu izango bazen moduan Pikachu, raitxu, hori izan zen, ze, karo, Pokemonetan testua hor bai dagoela pillo, orduan testu pila izateak, igual bideojokoetan hain trebeak eskinen hori, bai ematen zigun hizkuntza gaitasun hori erakusteko aukeraz, azkenean testu pila batago, akats pilo bat ere bai, eta horiek zuzendu beharra dago. Orduan, ehundaka bak bidaltzen dituen proiektu bakoitzean, eta bide batez juten ginean, joan nintzen ulertzen, zer gauza bidali, zerrez, adibidez, zeintzu ziren edo ikusten genduanean akats bat, ikusi behar genuen nondi dator akats bat, da gure hizkuntzako itzulpenetik, edo japonieratik ingelesera itzuli ostean sortu dan akats bat, eta ondorioz Europako hizkuntza guztiok daukagu akats bera, ez? Orduan, hor junginan, edo batzuetan zu bidaltzen zendun akats, bak estilistiko bat, hobetzuk uste duzulako, hobetzen dela testua, baina itzultzaileak esaten dizu nire ustez ez. Eta hori ere ulertu beharra duzu, azkenean bakoitzat dauka bere estiloa edo bere ikuspuntua ez. Orduan, hor joan itzan asko trebatzen, hor egin zidaten Nintendo kontratua nonbait, eta lead tester izatera pasan itzan, apurtxu bat, tester talde bat, batzuetan, segun proiektuaren tamaina, bi tester ginean hizkuntza batean, edo 6 tester, orduan, bazegoen joko hori zatitu beharra, bakoitzak ataltxo batzuk behiratu, testu osoa azkenean ikusi ahal izateko. Orduan horra zinitzen apurtxu bat, talde lan gehiago egiten, itzultzaileekin ere, beste hizkuntzetako lead testerekin eta taldeekin, haien zailtasuna, gureak, eta apurtxo bat talde edo proiektu sentipen hori eta nondik datozen prozedura edo erabaki batzuk ulertzen esango dugu.
Adibidez, zer gehiago ulertu behar da Pokemon joko baten hainbat item, mugimendu eta pertsonaia eta denetari dago. Orduan, pues hori ulertu behar da joko baten glosario baten garrantzia, hor zaleak, benetan zaleak direnak, igual Pokemon jokoak hasi zirenean Pokemon Red jolazten eta handik 5 urtera esaten dut, segaitik aldatu dit Magikarpen mugimendu hau deitzen san ez dakizelan eta orain aldatu dut. Karo, ezin gara ibili, saga bakoitzan ezin zara ibili joko batetik bestera aldatzen nahieran. Orduan, nolabait historiko horri ere errespetu bat mantendu behar diozu eta aldaketa potoloak egitekotan oso pentsatua dago dana eta oso aztertuta. Osea, arrazoi potolo bat egon behar da, naiz eta akats bat izan jatorrian aldatzeko terminologia kasu batzutan. Edo, bueno, hor Pokemon batean erabaki izan, pues, izenak, ez? Tokien izenak izan behar ziren maiuskulas, esan genuen, Kaie eta gero Victoria, hor argazien dago moduan. Kasu honetan, iritsi zitzaigun itzulpena, uste Pokemon Companytik edo, eta, karo, testu batean esaten zuen, este no seke, me lleva por la calle de la amargura. Darako batean ikuste honi, esaten, calle de la amargura maiuskulas, calle de la amargura berez espresio bat, ez da, jokoan agertzen den toki bat, orduan, pues, hizkuntzaren ezagutza, edo adibidez, karo, gurea zen, estatu mailako, Espainiako jendea zegoen gure ekipo Espainiarren esango dugu, ez? Orduan, Latinamerikako pertsona batek ez du ezagutuko espresio hori, ez? Me llevas por la calle de la amargura, beste bat izango du, eta orduan, pues igual esango du, vale, pues agertuko da beste tokiren baten. Igual ez dakizu jolas osoa, jo beharko luke glosariora, eta glosarioan agertuko zen ez dela existitzen toki hori, eta igual klik egin beharko lioke buruan esateko, hau igual zaretik dago maiuskulas. Edo, bueno, bebai jokuetan garrantzitsua, pues jolas bat dala azkenean, ez? Bak batzuk ez dira zertan bidali. Mangala burran dago eta negua da. Bai, baina eskare biliko pantaiaz pantaia aldatzen, ez? Ostean zelan jakingo dozu pertsonaia hori dala marinero Jose, edo den delakoa. Pues orduan, holango gauzak bereizten joan behar gara tester moduan, pues zer dan benetako akatsa, zer dan intendet esaten dana, pues hori horrela da, eta kitxo, edo hori glosarioaren erabilera onaitea. Eta, bueno, hor, 2012an, 4 urte ostean, barne, Nintendok beti jartzen dauz barne promozioarako iragarkiak, nire hautagaitza aurkeztu nuen QA taldeko koordinatzaile edo izateko, eta horretan hasi nintzen, hor bai ez bakarrik gaztelerazko taldearekin, baizik eta Europako beste 5 hizkuntza nagusien taldeak kudeatzen dituen, proiektu bakoitzaren hasieran plangintza bideratu ez, lehenik eta behin nik ezagutu behar nuen bideojokoa ikusteko zein zailtasun izan ditzakeen, eta talde bakoitzari, edo taldean esan, hau saiatuko gara modu honetan egiten, edo ze behar dauzkagu dibak aldetik errazteko gure lana. Gauza bat eskatzea, dana eskatu leike, gero bueltan jasotzea, baina, proiektuaren informazio orokorra, planifikatu, hori lehen esan dudana, dibak beharrak eta koordinatzaile gisa noski taldearen hardware hori eta bertsioak, bertsio berriak datozanean, instalatu, fitxategi eguneraketak egin, ikusteko testuan egon diren aldaketak benetan ondo implementatu diren, nola aurkezten diren, eta batez ere, bak iragazkia ere, talde osoak bidaltzen zituen testu edo sistema bak akats guztiak, nire iragazitik pasatzen ziren, ze batzutan, igual testerrak ez badu ikusten akats hori gainontzeko hizkuntzei ere agian badagokiela, nik aldatzen duen hori eta pasatzen nien, edo erabaki bat hartu da zegoen, edo ikusten banuen beste talde batek bidali zuela, esaten nuen, jada bidalita dago, eta hemen usten dugu. Odan, hori, kudeak eta lanak. Eta hor bitartean, iritsi zitzaigun Wii U kontsola, eta, karo, kontsola edo berri batek beti dakartza erronka berriak, hori, terminologia aldetik ere bai, erabilera guztiz desberdina zala, orain begiratu behar genituen pantailan telebistan nola agertzen ziren, baina baita berez Wii Uko kontrol horretan ere bai, ze bietan jolasteko aukera zegoen, eta hardware batek beste mundu bat berez jolasen gandik.
Eta, bueno, hor bai, multiplayer joko asko koordinatu nituen, pues Mario Karteit eta Splatoon berez esaga, bueno, serie berri bat zan. Hauetan, pues, Metroiden antzera ez testu, bueno, Metroiden antzera ez, gutxiago, testu gutxi, baina bai pantailan hitzetan agertzen direnak. Orduan, testu bakarra agian daukagu, baina hainbat tokitan testu bera erabiltzen da. Orduan, segurtatu behar ginean, testu hori ondo agertzen zala pantaila guztietan, ze batean ondo agertu arren, beste batean agian overflow bat egiten zuen edo irtetzen zen. Hor trukoa edo esango dugu zein da, pues testurik luzeen hartu, behiratu hori guztietan, eta listo. Horrek ez daukentzen besteak ere ikusi behar ditugula lan txukun bat egiteko, baina bueno, hasteko behintzat edo ikusteko benetako muga, pues hortik hasiko ginateke. Testu grafikoak ere bai, horiek badaukate zailtasun berezi bat, azkenean ez da fitxategi batean testu aldatu eta kitxo, garatzaileek moldatu behar dute gehiago, orduan testu grafikoan jartzen genuen lehentasuna, hori ondo dagoela ziurtatzeko eta aldatu behar bada denbora emateko garatzaileei ere hori egiteko. Eta joko horietan badagoz beste hainbat testu hor pantailan eta ikusten direnak, berez batzuetan ez dira ez da testuak, Splatoonen dira grafika holan irudi abstraktu batzuk, baina bai hor lokalizazio aldetik, agian Japonen, sarretan zaten dana, ez bastik antzeko bat, batzuetan jendeak ere badauka bizta oso zorrotz bat, hor ikusten da antzematen da horako, ez bastika edo ez dakit ze sexuala, esatezu, edo zuzara, agian, ez dakit, nik ez dut hain argi ikusten, baina, beti egon behar ginen gu ere adi apurtxu bat hori, ez, inguruan zer dagoen eta gure hizkuntza edo gure merkatuan, zerbait badago hor txirriatzen dagoena edo egon beharko ez lukeena. Eta testu gutxi bai, baina hor bai badauka hizkuntza bakoitzak bere neurri, data, zenbaki, formatu desberdina, batzuetan hiru digitoren ostean espazioa, beste batek puntua, beste batek koma, abreviazioak eta karo, ez da hor first agertzen da moduan, gazteleraz ipini beharko genuke primero, edo beste baten ez dakiz ere, orduan gauza horiek ere testu gutxiko joku horietan nahiko normalak dira. Hor ikusten dugunen Splatoon moduan, hor goian ikusten dozu egoian next, 1000 puntu eskubian hor goian, gaztelera zer ipiniko duzu, siguiente, orduan agertuko jatzu hor, horako ere oso luze bat, ez dudala gogoratzen zelan bukatu genduan hori jartzen, baina esan nahi dut, bakoitzak, hizkuntza bakoitzak badauka eta erabaki behar dozu batzuetan mantentzen dugun koherentzia, bai, hizkuntza bakoitzaren neurrietara egokitzen gara edo igual proiektu txikia bada onartzen dugu, esaten dugu, estandarizatu bat eta kitxo ez. Eta, hortik gero, bai berriro hasi nintzen beste maratoi batean eta kasu honetan Animal Crossing jokoarena, hemen bestelako arazoak zeuden, Mario Kart, Splatoonen hainbeste zeudenak, eta hori izan genero eta tag zailtasunak esango dugu, ez? Genero desberdinetako pertsonaiak erabiltzen ditugu gure erabiltzailea sortzerakoan, NPC-ak ere badira, bakoitzak badauka bere generoa, eta elkarrizketak bideratzerakoan, banakako badira, aztertu behar zuen, edo ikusi behar zuen, benetan, gizonezkoa edo emakumezkoa bazina, eta horren arabera, catchphrase guztia, testu guztia moldatu, adjetiboak, dana da maskulino, femenino gazteleraz, eta hori zailtzen zuen are gehiago, 3 partaideko elkarrezketa bat bazen, eta hor jabain zen, bi neska eta mutil bat, 3 neska, 3 mutil, ez dakiz zer, eta hor, generotak horien erabilera asko sakondu behar izan genuen. Eta hortik, hirugarren garaia deitzen dio dana, ja pasa honitzen, hemen ipinten dago produktora de localización de software, igual pentsako duzu produktora gisa, sinema moduan, honeko hartzen dago diru, proiektu kudeatzailea, besterik gabe, QA koordinatzaileak egiten zuena beste pausu bat emanez eta esango dugu proiektuaren lokalizazioaren kudeaketa
itzulpengintzako taldean nire baitan, garatzaileekin harreman zuzenean lokalizazio eta testuari dagokionez. Eta, bueno, hasi nintzen puzzle joko txiki batekin, Snipperclips deitzen zana, garatzaileak japoniarrak ziren, oso joko nahiko japoniarra zan bisualki esango dugu. Eta, hor hasi ginen, hasi nintzen ezagutuz, nola komunikatu haiekin, nola bideratu eskakizunak, haien gandik ere nola jasotzen ziren erantzunak, esango dugu, japoniar batekin inoiz ez dizu esango hori imposible da, beste modu baten esango dizu, baina esan nahi berarekin, nik ez dut hitz egiten japonieraz, orduan nire postak itzuli behar ziren japonieraz, eta haienak japonieratik ingelesera, baina hori, komunikazioan tragatzen junginen, eta bapatean, eta errebotez, ni Nintendon sartu nintzen moduan, bukatu nuen Zeldako proiektu handi horretan audio partea kudeatzen. Bertan zegoen gizonak aitatasun baimenean joan zan, eta erdi zati bat eginda zeukan, nire azaldu zidan nola kudeatu gainontzekoa, eta hor hasi nintzen harremanetan estudioarekin, gidoi aldaketak bideratzen, audio fitxategien kudeaketa, garatzailei bidali, implementazioa, sinkronizazio eta volumene arazoen reporta eta guzti hori egiten. Eta gure esku zegoen ere, guk egin genituen hizkuntza guztietako grabazioak, Amerikar merkaturako, kanadiar, frantsesera edo esango dugu, moldatu behar ziren pare bat testu grabatzea ere. Orduan guk bidaltzen genizkien Ameriketara testu horiek. Hor, ikusi nuen zein garrantzitsua da, ondo gidoi bat ondo prestatzea, gauza guztiak zuzen bideratzea esango dugu, ze ez da hain erraza, kanpoko estudio batekin dana kudeatzea, horrek diru pila eskatzen da, aktoreak, eta, hor jartzen doan estena, ez dakit ezagutzen duzuen, baina, etorri zenean gure itzultzailea estudiotik eta frantsesezko bertsioa ikusita, ni hasi nintzanean egarrez zein ondo egin zuen aktoreak bere lan hori, ez? Eta, audio esperientzia horretatik, nahiz eta azkena izan proiektuan sartzen, luzeen agertzen naizena da kredituetan, hor moldaketa bat egin behar zuten, ze kredituetan agertzea beti izaten dugu, errekonozimendu handia da, zer gehiago nahi dugu guk kredituetan agertu baino, halako lan bat egin ostean, eta halako proiektu polita eta esanguratsua eginda ez. Baina batzuetan pentsaten dago, zaitik hauek ez dira agertzen kredituetan edo beste haiek. Ez da gauza hain erraza, azkenean, gu pentsau behar dugu garatzaileek badaukatela ia pentsauta, kredituak nola agertuko diren. Agian musika zehatz batekin doaz, agian animazio bat ere, usteok Splatooneko kreditu bat zeukatela animazioa plapapapa bidaltzen zentzen eta agertzen ziren gure izenak. Orduan, badago hor abiadura bat, luzera zehatz bat, animazio bat, eta guzti horrek bat egin behar dau, hor agertu behar diran izenekin. Eta gara, horako proiektua den atzean milaka izen dagoz. Eta honetan agertu ginen testerrok eta guzti, esan nahi dut, baina beste kasu batzuetan, agian grabazio estudiotakoak jarri kanpornitzaileak ziren, ez? Baina, horrek ez daukentzen haien lan egin ez zutenik, igual estudioaren izena bakarrik agertzen zan, ez? Orduan, ahaldan beste egiten da, beti saiatzen gara, ahalik eta jente gehien sartzen kredituetan, baina, beti ez da posible, aurra aipatzen nuenagatik. Eta batzuetan, igual, gure amaren abizena ere, noizbait moztu behar izan dugu beste proiektu batzuetan, baina honakoan, sorte hori izan nuen. Eta audio proiektu handi horretatik, beste Xenoblade Chronicles bigarrena, proiektu horretara esleitu ninduten, eta hori izan zen nik gehien disfrutatu nuen proiektua, abia puntutik partaide izan nintzelako, zenbat denbora aurrekontua berez nolabait zehaztu ez gehiago, baina esan nahi dut, epea kronograma osoa proiektuarena zehaztea izan genuen, taldea finkatu,
audio esperientzian sendotu, ze horrek ere bazeukan audioa, eta ni batez ere atal horretan ere ibili nintzen, baina kasu honetan bakarrik ingelesekoa. Zein zan hemen erronka? Pues leinu desberdinei eman nahi izan geniela ezaugarri berezi bat, eta horregatik leinu desberdinak ingeleseko azentu desberdinekin lotu genituen. Pues casting lana itzela izan zen, ezen bakarri pertsonaia bat aktore batekin lotzea, baizik eta aktore horrek izan behar zuen gure pertsonaiak guk irudikatzen genuen pertsonaia horren azentuarekin, ez? Orduan, guzti horretan ibili nintzen lanean, proiektu edo producer lanetan esango dugu sakontzen ere bai, azkenean proiektu batek naiz eta lokalizazio saiean izan badauzka beste saiekiko harremanak, adibidez, adinaren balorazioa, hor badago bideojokoek, USK edo PEGI adin guztietakoa, edo bakarrik 16tik gora edo den delakoa. Sail legalarekin, glosarioa azkenean, pasau behar dau filtro legal bat, ikusi behar dugu dana, ez dela erabiltzen beste proiektuarekin bat egiten duen beste proiektu batean hori, ez? Eta pertsonalki ere, proiektu horrekin asko, edo joko horrekin asko disfrutatu nuen, ze proiektua bukatu ostean nik erosi nuen eta etxean ere jolasten jarraitu nuen hainbat ordu emonez. Eta, hori esan dudana, joko hori egin ostean, DLC-a ere atera zen, hor ere bazegoen berriro grabazio, bazegoen guztia egiteko, eta guzti hori bukatu nuen. Eta horren ostean, esate dut, igual bitartan bazeuden beste joko bat, baina, handienak aipatzearen, Hyrule Warriors atera zen, eta hor bai egin behar izan genuen lan itzel bat, tag sistema bat diseinatuz garatzaileekin, ze, karo, hizkuntza bakoitzak behar desberdinak dazka, eta batzuk dauzkate deklinabideak, alemaneraz genitibo, datibo ez dakit zer, errusirean naiz gogoratzen, baina ez dakit beste hainbat ez bazituen, generoa, maskulino, femenino, beste batzuk neutroa ere bai, orduan, olako joko batean, batzutan testu bikoizketa asko emoten da. Ze esate oso, testu hau erabili behar dut hainbat itemekin. Eta zer egingo guztietara ondo moldatzeko, testu hau item beste duplikatu edo bikoiztu. Orduan, daukazu testu bera 200 aldiz, horrek igual ez dauka zentzuri. Orduan, tag sistema bat diseinatu genuen, non testua zen oinarria esango dugu, eta gero item edo pertsonaia edo toki edo den delakoaren arabera, tag desberdinak erabiliz hartzen genuen artikulua, deklinatuta baiez, gero izena, deklinatuta eta generoarekin baiez, eta horrela fitxategi asko edo esango dugu aurreztu genituen testu aldetik. Eta gero bueltatu nintzen Metroidera, baina zorionez bi plataforman zen, eta nintzen zora behatzen, eta gainera ja nintzen testerra, hasi que bai, jokoa ezagutu bai, baina kudeak eta lanean zentratu behar nintzen. Eta, pandemiaz geroztik, pandemian zehar eta purtsu bat gero, da, erabaki nuen Euskal Herrira bueltatzea, hartuta neukan, edo puntu batera itxi izan, zena edo nire bizitza osoa emoten dotamen, edo bueltatu behar naiz, erabaki nuen bueltatzea, eta azken proiektuan hasi nintzen, Xenoblade Chronicles 3, karo, bigarrenaren ostean, ni oso pozik nengoen esleipen horrekin, baina ezin izan nuen bukatu, eta proiektuaren erdian, transmisioa egin beste bati, eta bueltatzeko beharra izan nuen. Nik beti izatea, 14 urte pasa ostean, orain nire bizitzaren erena baino gehiago Nintendon pasa ostean, nik beti izango dut Nintendo presente eta nire bihotzean, baina nik badakit bai nire presentzia edo bertan geratu dela lantaldean eta bertako sailean, eta horregatik monstruo uniko bat izatearen privilegioa eman zidaten nik utzi ostean Xenoblade Chronicles 3, hasi que oparitxo horrekin bueltatu nintzen nik jakin gabe eta gerora komentatu didaten, naiz eta etxean oraindik daukadan jolasa jokatu gabe, baina hor nago eta listo. Espero dut gustatu izana edo lagungarria ez dakit norbaitentzako, baina kuriositate gisa esperientzia honetaz osatu izana eta mi esker, ez dakite galderarik badauko zuen.
eskerrik asko nahiara, nik uste dut. Guretzat behintzat oso interesgarri zen, niretzat, eta seguru nahi bertoko batzutzat oso interesgarri zen dela. Ze azken finean, gu gau lan horretan ibiltzen gara. Da horrei lotute be, lehenengo galderi hortik, nik nire ditut, hortik joango da ez. Ze, danak ikugu ilusin hori ez beti dani, Nintendo lan etxena, dolako enpresa handi baten lan etxena ez, eta garatzide moduen edo beste zein arlotan. Eta justo itxulu dizu zen jokuetako asko, danok haurtxerotik ez, umetatik jolastu izin duguzena ere, Zelda, Metroid, Mario Kart aipatu duzu, kasualez nire bibi nintzen, gemiratzetik Mario Kart sortzin, euskarazko itxulpena etxen ez, orduan, holako guzak nabarmentzeko dire. Zuk zelan eruzen duen hori ez da, zu biltze zinen Super Nintendo aipatu duzu, eta ilusio maila pizkate zengo txun azken finean ezagutzen zen duzen holako jokuetan ibiltzi ez. Bai, a ber, esan da moduan, nik goratzen az, hori, Super Nintendo eukinean txikitan, gero Xboxa ere hortik erregala osten edo, baina kasu gehiagin otzan egin, eta Nintendo mokatu naren ebanean, esan eban, ze noberik hau baino, ez, beste konpainia batzuk ez ezagunagoak edo direnak niretzako, eta, bueno, lehen aipatu dudan patu hori, nire izebak eta esate hostan, orain ulertzea, ez dago goratzen, lehenguzuaren komuninoan ostu otzasun egin boia berari oparituz, ez da, nire naz goratzen, baina, bueno, bai, nahiko jokozalean itzan txikitan, eta, bai, a ber, azkenean egia da, esate dozuna, Nintendo beti zaten, hori, umen, zelan esango dugu, la envidia de los niños, ez, da ganean jolaztearen ez dakiz, Hombre, azkenean lan bat da, eta ez dugu hori burutik kendu behar, disfruta balbadozu asko sobeto ganera, baina, bueno, azkenean profesionala, berez ni profesional gisa bertan egin nintzen, eta alde horretatik disfruta balbadozu hobeto, baina azkenean lan bat da, eta lan bat denean zailtasuna eta hoz, eta azkenean korrato behiten dozu, 6 hilabetez Pokemon eta mundu berak ikusten, esatez, testu hau ja buruz dakit, eta bueltatu behar naz, testu aldaketa txiki bat ikustea erren bakarrik, baina ondo. Bai, nik uste dut horregaz, nahiko ulertzea dela, nahiko harramatzen hazula, sentipen horregaz. Bueno, ez dakit publikotik, galderaren bat edo beste, bai, txarra baina izin, Kaixo, eskerrik asko. Pilo gustatu zait hitzaldia, eta superpolita iruditu zait azkenean aipatu duzu opariarena, osea, super polita. Bueno, zenbait galdera dauzkat, oso jakiminen daukadalako. Adibidez, ze formatutan lan egiten duzue? Osea, zuek jolasten zarete jokoetan, ez? Eta gero, Excel batean bidali ikusi dituzun arazoak edo... Ez, daukagu, bueno, izaten genuen aplikazio interno bat, non jartzen genituen, karo, hor bai da garrantzitsua, eta hori ere ez den joaten gara, zelan bidali akats bat, ez, alik eta gauzarik errazena, lehenengo eta behin, esan zein den testua identifikatzeko, normalean ide bat dauka edo zerbait, ez? Eta hor jartzen duzu, nola dago orain testua, hau, zein da akatsa, hau, nola egon beharko litzateke, hau, eta nola iritsi testu horretara. Ze momentuan gogoratzen duzu, baina imaginatu testu hori ez dela 3 astetan edo eguneratzen, eta 3 asteren ostean ikusi behar badozu akatsa ondo dagoen, buelta behar zara. Así que bai, hor moldatzen ere joan gara, hasieran zen igual Exceletan gehiago, baina gero barne aplikazioekin gehiago lan egiten da. Eta, bueno, bai, Nintendo edo olako enpresa handietan isuposatzet, erabiltzen dituztela barne aplikazio asko, azkenean egia da, gerora ere, beti esaten, etorkizunan lan bat aurkitzeko esaten, nahiko nitxo ez, guztia, orduan nenoa alkazetetan, eta ze programa ezagutzen duzuz proiektu kudeaketarako, da esaten, Nintendorena. Baina, bueno, hori, bai, horrela egiten genuen lan. Eta ze fasetan daude jokoak testeoarekin hasten zaretenean? Osea, amaituta, erdizka? Bueno, nahiko, lan potoloena garatzaien aldetik eginda dago, egia da, batzuetan iristen zirela jokoak gutxiago finduak edo, eta karo, gero bukaeran iristen bazaigu asko sobeto. Beti da lokalizazio ikuspuntutik,
are eta bukaerarako utzi lokalizazioa are hobeto, ze bestela egiten diren aldaketa guztiek eragina daukate. Eta ez hori bakarrik, naiz eta testua izan, ez badozu benetan ikusten eta ezin badozun egin, eskenan lehen aipatu dena, testu inguru aldetik eta dena guztiz aldatzen da. Orduan ez dauka zentzurik, gero eta aldaketa gehiago saiestu, hobeto. Baina amaierarako usten bada gero presaka. Bai, hori ere posible da, gero presak egotea, baina, bueno, azkenean da hori ikustea zen denbora dauzkagun, ez? Denbora, proiektu denborak guri agian iristen zaigu, pues, 2 urteia da garatzaile lana egin ostean. Gero zer bat horren, agian guk gero pues, beste 6 hilabete edo 7 edo den delakoa. Gero egongo da beste tarte bat, implementazioa ez dakize, eta gero marketing, eta gero, pues hori. Orduan, pues, segun, baina bai, egia da, segun eta proiektua batzutan iristen zitzaigula, pues, guztiz garatu gabe esango dugu. Eta igual, itxiarrek esan da beren arire, hizkuntza danak jasotzen dabe. Joku aldi berien, gaur egun hori desberdina da, ze lehen badakitz, lehenengo ingelesez ez, hori lehentasune berak eukitzen man, eta beste hizkuntzatarako itxulpena pizkat berandu hau leikeen edo, oin danak nahiko bateratutu doazela, pentsen nahi dut, ezta? Bai, segun eta zelan talde daukozun, ze itzultzaien taldean badaukozun itzultzaile bat japonieratik, pues, helburu hizkuntzara itzuli dezakeena, pues, zuzena egin daiteke japonieratik, FX guztietara. Edo, ez badaukozu, eta ingeleseko itzultzaile, ingelesetik hartzen diren itzultzaile badira, pues lehenengo egin beharko da japoneatik ingelesera eta gero betik. Karo, horrek ere lusatzen dau, baina, bueno, segun. Bai. Eta nola kalkulatzen da denbora? Hitzen arabera, jokoaren orduen arabera? Lehenengo eta behin testu kopurua, zein testu kopuru izango da jokoak orokorrean, ez? Hainbat mila edo ez dakite hitz edo den delakoa. Gero bebai ikusi behar da, hitzko puru bat esan dezakezu, itzultzaile batek egunean itzuli ditzake 2500 edo 2700 edo 2000. Segun, baina testu guztiak ez dira mota berekoak, badaude testuak oso espezifikoak direnak, terminologian denbora gehiago eskaini behar da, beste batzuk adibidez errazak dira, baina tag sistema bat badaukozu nahiko komplikatua eta orduan badakizu denbora gehiago behar izango dela. Orduan, berez testu fitxategi desberdinak identifikatzea eta esatea, hauek dira mota honetakoak, hauek honetakoak, hemen egin dezakegu, ez dakit, 1800 o 1700 hitz egunean, hemen ez dakizet, da azkenean horren arabera nolabait. Azkenean beti izaten dodana, guztian, ni orain lan egiten dudan momentu, zuk egiten dut zu plangintza bat, aurreikuspen bat, eta gero realitatea beste bat izan daiteke, ez? Baina, saiatu behar gara alik eta azterketa zehatzena egiten eta hobekien bideratzen. Oso, ondo, eskerrik asko. Jarraitzen dut, aurkeztu dituzu jokoak bata bestearen atzetik, baina pentsatu nahi agian joko bat testeoa egin, implementatzera bidari eta bitartean zer egiten duzu. Beste joko batekin jarraitu edo... Amaitzen duzu joko batekin eta gero urrengoarekin hasi edo nahazten dira pixka bat jokoak? Segun eta zelan dagoen egin da plangintza, esan nahi dut, zu proiektu bat manago eta joko bat testeatzen eta testuak behiratzen, nik bidaltzen dut sakatxak eta implementatu artean, nik jarraitu behar dut gainontzeko testua behiratzen. Horrengo bertsioa datorrenean, ikusiko ditut aurreko akatsak zuzenduta, baina jarraituko dut ere, igual, hori prozesu bat da. Gero segun eta zenbat zelan kapazitate edo dagoen taldean, agian posible da, esaten dugu, behar dute testera, 2 proiektutan lanea honetan. Igual, goizean zehar proiektu txikitxo batean, testu gutxi daukana, eta arratsaldean beste bat laguntzen, edo beste txikiren bat egiten, segun eta. Ez da, nire ikuspuntutik, ez da egokienan, eskenean txipa aldatu behar duzu, baina hori da, proiektuen kudeaketak horretara garamatza. Eta konfidentzialitateari buruz? Oso orain, aipatu dituzu zure jokoak aipatu dituzu eta bar, baina momentuan agian ezin aipatu eta gero 2 urtera edo aipatu ahal edo nola da hori?
Bere konfidentzialtasun aldetik zer esanik ez, holango enpresa potenteak oso zorrotzak direla, guztiok sinatzen dugu NDA deitzen dana, eta gure saiera bertara sartzeko ere ezin du Nintendo of Europen lan egiten duen edo zeinek sartu esango dugu. Azkenean ikusten dugu jokoak ez daudenak ez da iragarrita publikoari esango dugu. Orduan horren inguruan ezin genezake zer itzen. Orain aipatu daz, horiek ja argitaratu daude, kredituetan azaltzenaz, beste gauza litzateke hori, aipatu da, Nintendo barruan zein prozedura zehatz eta zein gauza zehatz egiten ditugun, horren inguruan. Ezin goneke hitz egin, ez da orain ere naiz eta ez izan bertan esango dugu. Ez, galdetzen duen batzuetan, itzultzaileen kongresuetan, itzultzaileak aipatzen dutela, naiz eta proiektua amaituta eta argitaratuta egon, ezin dutela aipatu joko horretarako lan egin dutela. Batzuetan. Kreditu den arabera izango da igual. Izango, ez dakit. Bueno, eta zure kasuan enpresaren barruan zeunden, agian horiek dira autonomoak edo ez dakit. Bai, berez, kanpo itzulpen gintza hornitzaile bat erabili eskero ere, behintzat enpresa hori agertuko da kredituetan, edo segun eta espazioa. Baina, normalean aipamen txikiren bat egiten da, kanpo laguntza jasotzerakoan ere, bai. Eta azkena uste dut ja, aipatu duzu frantses kanadiarra, eta moldaketa batzuk egin behar zirela testu batzuetarako, nork egiten ditu? Frantziako frantsesa egin duen aktore berak, edo beste batek, edo... Ez kasu horretan, karo, frantsese audio osoa guk grabatu genuen gure testuarekin. Bakarrik zen, agian, hitzen bat edo, ez bazen Kanadan hori ondo ulertzen edo beste esangura bat edo bazeukan, aktoreak grabatu behar zuen beste bertsio bat, bigarren bertsio bat. Esaten zaio, hau kanadierraz esaten da horrela eta ez horrela, orduan errepikatu, baina... Hori da, errepikatu berdin, egin duzun berdina, baina beste testu honekin. Gutxi bada noski, imaginatu hori egitea gazteleraz, imposible, gaztelania eta noaren esku utzi genuen noski. Ezkerrik asko, ja pasatzen dut mikroa. Mi esker. Kontako diguzu zein den Nintendon euskararen presentzia, bere egoera eta ze aukerak egon daitezkeen presentzia horien ditzeko? Euskararen presentzia nik ban euskan pare bat lankide, bertokoak zirena, baina tamalez ez egiten euskara edo ez zuten ziren mintzatzen horretan, orduan apena... Esan nahi nuen jokoetan, proiektuetan, zuen proiektuetan egiten zenuten lokalizazioa gaztelerara edo beste hizkuntzetara. Hor euskara sartzea horien artean? Nahiko zaila, esan bezala orain isopen eta badaude proiektu indi asko sartzen Nintendo ere bai, noski, eta hortik sartzea, nik posible uste, berez Nintendo FX dira nagusienak, zenbait jokotan izan dugu holandesa eta errusiera eta portugesa, baina hor ere mugizten joan da purtsu bat hizkuntza, orduan euskarak oso zai guztien. Nik bai beti irudikatzen nuen, batez ere gui esportze jolasean, herri kirolaken bertsioa. Esaten nuen, hori izan beharko genuke hemen arrauna eta ez dakit txokor batze edo oso zerolakoak. Baina ez oso txikia. Igual horren arire, joguk ofizialki egon ezarren euskeraz, bai ikutsiko beste plataforma batzutan, euskeri sartun da bela azpi hizkuntza moduen. Igual, adierazteko ez, joku hau euskeraz dauela adierazi ahal izeteko, isopien egongo baliz moduen filtroa euskeraz, ez? Igual, holako kasuek zaila hauek izeldeik ez, baina joku batzuk bai badaz ofizialki euskeraz, untxen azaroan 11an estrenezan Windswept detzetan joku bet, Ibai Oiangurenek itxule ban, eta ofizialki dau Nintendo Switchien euskeraz. Horren aukerie, ez dakit, hori nok bideratuko eban edo, baina... Ez que esate dut zudan, gu egon ginen nahiko itxita esango dugu gure saian eta hortik kanpoko erabakiak guri iristen diakusan proiektuak esango dugu, orduan, nire alorrera, igual nire nagusiak bazeukan ezer esan gehiago, baina berez horren inguruan ez dakit gehiago esan dezakedan. Igual, gaiz aldatute, aipatu duzuz ez, bitxikerizek, zailtasunek,
eta niretzako oso interesgarri ziren horredanak. Ez dakitzu badeko nolako jokuren baten gertatu datxun beste pasadizo edo zailtasun bereziren bat, hola zuzer gogoratzeko modukoa. Ez, berez hori esan dudana. U-Sport Resorten, bazegoen horre beste erronka bat zala, bolo jokoan, bidali behar zenuela boloa goiko erraietik, eta azkenean jo behar zegoen puntu gorri bat, eta horrekin bolo guztiak jausten ziren eta hartzen zenduan hori. Holango erronka, baina azkenean egia da gauza pertsonal moduan hartze osula, azkenean dibaka hartze osu, ikuste osu hau batzutan testua, eta nahizta testua ikusi eta nahizta lortu, denpora tartetxu bat badegozun proiektuan horretara bideratzeko, azkenean bebai, esan da moduan, gure helburua da testua. Sistema txekeatzeko, beste batzuek txekeatuko dute, baina, bide batez txekea balba dugun edo zerbait aurkitu hortik, hori ere bidatzen genuen. Baina ez, hola norokorrean, hemen... Pertsonalki frustrazio handien, Hollow Knight jolasteakoan, baina nire etxean. Pasan itzan pantalla jarraitu neuan, ez dakizer, esan gorde, galdu nuen guztia eta enekien nola bueltatu eta geratu zen Hollow Knight forever ikutu barik berriro jolasa. Hartu beharko dut. Montxu betxet euskaraz jokatzeko aukera dugu zu, zako hor beste aitzaki beteltzeko, ez? Ondo. Ni aldetik nikoa, ez dakitz, bai horratzen badeko beste galdera bat. Lokalizazioan, lehen aipatu duzu, igual testu txikiren bat ikusi behar duzula, repasetako edo, adibidez, Pokemon edo ez dakit, ze jokutan. Lokalizazioan lan itxerakoan, ze besteitak erabiltzen dozu ez, edo adibidez, testu bat badekozun errepasetako jokua maileran, joku osoa jolastu bizu, ze besteitak moten txue justo testuen aurrien, zeran preparetan da jokue zuek lan eitzeko? Hor badaukozu gordetze fitxategi batzuk, ez? Adibidez, mundu bakoitzaren hasieran albadozun gorde fitxategi bat, eta gero fitxategi hori euki ipinteko plataforman momentuan egisteko testura, ondo. Gero beste aukera bada, aipatu dudan dibaka, ez? Dibakarekin badaukasun testuak agertarazten dituen dibaga, baina hor ere kontu zibili behar da, ez da bakarrik testua agertaraztea holan. Agertu behar bada, bere kutxan ondo jasota, agertu beharko litzateke testu inguru normalean agertuko dan moduan, bestela ez da balio. Testua holan zuzenean ikustea eta ikustea bakarrik zinmaz kaixo eseaz egon beharran, ekiseaz dagoela, bai ondo, baina inoiz ez daukazu segurtasun osorik espadozun ikusten berez, egunean ondo dagoela. Eta adibidez, jokuen harinau heltzeko lekuetara ez dekozu ez herramientarik, ezta? Adibidez, jolastu biherrien ordu bat leku batera heltzeko ze parte hori jolasti behar badozun, eta ez dekozun artxiborik hor gordeta, en plan zelan ditzen zue, joku osoa jolastu behar dozue? Edo jokuen badekozuz komandorik edo komando Konami edo horrelakorik jokuen lekuetara heltzeko. Zarritzen dibak sistema. Dibakaren bagoen badaoz, lekuek, aldozu ipini leku zehatzetara, edo, ez dakit, edo, dibakabe bai alda izan esiltea inoiz. Edo pasatea, ez dakit, hormak. Baina, karo, segun eta aldagoen crash edo zein momentutan. Osea, dibakaren esplotazioa edo esango dugu tentu handiz erabili behar genuen, eta horregatik koordinatzaile lana ere hori da, testerrei esatea dibaka bai, baina kontuz edo zein momentutan crash egiten badagoen, ez dakizu dibakaren erabileragatik dan, edo benetan crash egiten badagoen jokuek, orduen kontuz ibile behar ginen bai. Lehen aipatu duzu egin izan duzula lan talde batean, eta talde hori zuzendu behar izan zenuela, ez baldin badu txartu lertu. Talde hori zuzentzerako orduan, zuk traduzio bat ikusten baldin bazenu ez zela egokiena, lehengo egiten zenun batzar bat taldekidekin eta bereikin agatoztu ea aldatu behar zen traduzioa ala ez,
edo zu izaten zinan azken hitza izaten zuen pertsona? Ez, azken hitza hitzutzaiarena da. Hori argi eta garbi, beste gauza da. Begi asko dagozala horren atzean. Ni talde kudeatzaile, koordinatzaile lanetan egiten nuena zen, akatsak bideratu tester taldetik itzultzaileetara. Orduan, nik enuen baloratzen akatsa bada edo ez, nik uste nion, beste gauza bada ikusten badut ja akats hori bidalita dagoela, kasu horretan bertan bera guzten dut. Bai ikamikaren bat edo sortzen badan, edo ikusten badut, hizkuntza guztietarako arazo bat, adibidez bi hizkuntzak bai konpontzen dutela eta beste bik ez, arraroa da jakinda guztiek agian ingelesetik itzuli dutela, esaten duzu zelan da posible. Eta, apurtxu bat aztertzen ezake. Baina egia da, kudeaketa lan horretan ez daukazu denporarik izateko testuan zentratzeko zu, hori lan horretarako badaude itzultzaileak eta testerrak hain begiratzen dutenak. Arazo potoleren bat egongo balitz, ja eskalatu beharko lukete eta iritsiko litzaiak agian, baina printzipioz, segolan euren arteko ikamikak edo, gehiagi ez. Ez dakit hori bazen galdera. Ados, ez dakitz beste iridiko zuen. Neuk galdetuko da azkena. 89an ni Pokemon Redekin hasintzan jolasten, bere garaian atera zena. Eta arek itzulpen arazo bat o akats bat zauken gaztelanea ere oso famatua zena. Ingelesez atake baten, eraso baten izena zen counter, kontra erasoa esan naizuna, pero gaztelan ere itzuli zuten kontador bezala, ez? Zelan? Kontador. Atake kontador. Hori da. Hortaz, badakit horrek denborat irauntzula, akats horrek Pokemonetan, ez dakit nahi eta mantendu zuten graziaz daukalako, galdetu beharra daukat, zu iritsi zinalako urtaietan, eta aipatu dituzu Silver eta beste batzu, zeu garduatu zinaten justu hori famatua izan dana itzultzeaz, edo ja bakizu itzulitaz, edo konponduta zegoen? Orain gogora, ez, konponduta ez, porque bestelan nik nuke buruan izango atake kontador. Zenien zinez Pokemon zalea izan, berez, orduan, gogoratzen dudan apurgatik, guk oraindik atake kontador, bageneukan, ez dakit gerora aldatzerik izan genuan, desde luego, beti ataratzen zen gai bat bada. Baina, Pokemon da, Pokemon Company bai, berez Nintendoak publikatzen da, baina, hor, lehen aipatu dana, ez? Gauza batzuek hartzen dute hainbesteko indarra edo, beldur bat egon hori da batzutan aldatzera edo zuzentzera kasu honetan moduan. Azkenean, orain esaten badira zu atake kontra, esan batzen, zer? Niri ez da burua jote, baina, nik ezagutu nuelako atake kontador. Bai, batzutan buga feature bat bihurtzen da, eta mantentzen duzu. Hori da, exacto. Hori da, azkenean esaten duzu, ez horrela da. Da, edo glosario terminologia. Bai. Bale, ondo iruditzen baiatxe honegaz bukatzen dugu, eskerrik asko nahi, nik uste danontzako oso interesgarri dela.